Gilkitxaro antzerki taldeak, hau da, Ane Zabalak eta Galder Perezek euren hirugarren lana estreinatu berri dute. Bikoteak kabareta eta umorean hasten dituen antzeslana prestatu du oraingoan. 8 beki jarri diote izena lanari. Egileek eurek azaldu diguten bezala, optikaren legearen inguruan, komedia sinposium absurdo egiten duen antzeslanari. 8 begi martxoaren 11an estreinatu zuten Gasteizen. Martxoaren 25ean berriz Deustun izan ziren. Geuk ere antze egoteko aukera izan genuen eta hona hemen bertan entzun eta ikusi genuena. Beraz, badakizue betaurrekoak jantzi antzeslana hastera doala. Egia, begia. Begia, egia. Zenbat egi, hainbat begi. Hainbat begi, zenbat egi. Zenbat egi, zenbat begi. 8 begi. Optikaren legeak behar duen eskarmentua. Errealitatea behar bezala ikusteko fundamentua. Bizitzaren ikuspegi berri asko sartzeko mandamentua. Mundua behar bezala ikusi arte, ez dezala inork idatzi bere testamentua. Betaurrekoak soilik osatu dute gure gaurko kargamentua. 8 begi, zuen begia betetzeko behar duzuen alimentua. 8 begi, mundua ulertzeko ezinbesteko elementua. 8 begi. Zuei ere iritzi zaizuelako momentua. 8 begi, Gilkitxaren 8. antzeslana da. Eta horregatik egin genuen hau. 8. izan behar zuenez, 8arekin jolastu nahi genuen eta horregatik. Ez gezurre da. Egia da 8. dela, baina... zer kontatzen duen? Bueno, azkenan jolas bada. Begiratzeko moduekin jolasten dugu, ikusmenarekin jolasten dugu, eta ikusten dugun hori egia ote dan ala ez. Azkenean horrekin egiten dugu komedio simposium absurdoa deitzen diogu. Bi pertsona hauek etortzen dira edonora eta horri buruz berbait dute. Eta hortik egoera ezberdinetara ateratzen dira. Very nice. Very. Very, very, very nice. Yes. Oh, yeah. Oh, yeah. Luli nice. Luli? Bai. Luli, nice. Oh, yeah. And where are you from? Oh, I am from Basque Country. Basque. Basque country, Basque. Yes, between Spain and France. Oh yeah, Spain, yeah. No. Between Spain and France. Oh yeah, France, you call them. No, between. I am from Betweenland. Bueno, Euskaldunon inguruan ez du barrerik egiten, bez? Baina, bueno, bertan gaude eta normala da, ez? Hemengo gauzatxoak agertzea edo, ez? Egia da, guk orain arte bertako oso referentzia gutxi erabilizan ditugula. Mirande kabaretan bai noski, baina bestela ez. Eta ziran oso gauza, ez dakit, unibertsalak edo. Baina, kasu honetan, bai pizkat gerturatu dugu ona, ez dakit ikustearen kontu guzti, eta hizkuntza ere presente dago, ez? Ikusi, begiratu, begi, eta erro guzti horiekin hainbeste hitz daude, ez? Eta hainbeste esan nahi bai horrekin jolastu dugula. Ezagiari, eta jolasean erituko gai. Eta zertara jolastuko gara? Ikusi, makusi? Ez, ikusi, eta ni nagusi. Haika mutil jeikiadi, argiaren miradi. Bai, nausia, argia da, gure oiarra, kanpoan da. Tokion oporretan zeudela, bururatu zitzaien antzeslan berri hau egitea. Anek eta Galderrek kontatu digutenez, hasierako asmoa, Honolulu leku bat antzeslanaren bigarren atala egitea zan. Horregaitik, Elmer eta Lulu pertsonaiak hartuta, Tokiora joan ziren oporretan. Baina azkenean maletan ideia berria zutela heldu ziren Bilbora. Ideia nola sortu zen oso polita da.
Ze joan ginean, bai, Honolulu leku bat, lanarekin, Lulu eta Elmer hor dira pertsonaiak, eta pertsonai horiek asko maite ditugu. Eta orduan junginean pertsonai horiek hartuta, Ane da biok junginean Tokiora. Eta gure asmoa zanan Tokion, lan berri bat prestatzeko bidean, hastea edo Toki bat deituko den antzeslan batian. Eta egon ginean kamerarekin, bueno, pues estena batzuk grabatzen edo, improvisatzen, Tokioko jendearekin, eta esperientzia izugarri polita izan zen. Baina pixka komplikatu zen ideia, nahiko montaje potoloa edo sortzen hasi ginelako. Eta justu nahi genuena kontrakoa zen, zerbait harina mugitzeko erraza eta orduan hori aparkatu genuen, baina antxe aireportuan geundela, ona bueltan etortzeko Tokion modan daude betaurrekoak hauek denak handik etorritakoa dira, eta jendeak aldatzen ditu, txano aldatzen zu modua, betaurreko aldatzen duzu, ezta? Eta betaurreko pilo batekin geunden antxe aireportuan bueltan, eta justo hegaldiak behiratzen geunden eta Honolulura hegaldi pilo bat, ez? Eta geunden Honoluluren zerarekin buruan. Eta zelan izan zen? Eta betaurrekoak eskuan. Eta betaurrekoak eskuan. Eta orduan ez dakit, pentsatzen duen, zergatik ez dugu egiten sortzi begi. Bai, ez, orduan zen, betaurrekoekin egin behar du, eta bueno, eta... Bai, antza aireportuan justo, ez, etxerako bueltan etorri zen ideia. Euren azken antzeslanerako bi pertsonaia sortu dituzte, Luli Patatas eta Ander Bacon. Biak, otorrinoak dira eta entzumenaren inguruko predikua esatera doazela, gaizki ulertu baten ondorioz, ikusmenaren inguruan hitz egiten bukatuko dute. Nolabait izan daitezke irrati esatariak edo, eta entzule hitz egiten diete, baina sorpresa izugarria hartzen dute konturatzen direnean ikusleak bertan daudela, eta ez entzuleak. Bueno, ikusentzuleak kasu honetan, ez da? Orduan hor, hasi behar dute ikusmenari buruz hitz egiten, ez? Bueno, hasi behar dute edo zeri buruz hitz egiten publiko aurrean dutelako, eta ikusmenarena da euren aitzakia. Eta hori da gertatzen zaien hauei, eta nortzu dira, norrez dira. Dena arroza kolorikoa ikusten duzula. Bai, dena. Arrozak berak ere arroza ikusten adituzu. Bai, baina zuk ere arroza kolorez ikusiko dituzu, ez da? Bai. Baina arroza kolorez ikusten dudan gauza bakarra da. Betaurrekoak dira antzeslan honen protagonista. Horrela, aktoreek betaurreko batzuk edo besteak jantzita, nortasun ezberdinak agerian utziko dituzte. Azken batean, Lulik eta Anderrek mezu positiboa helarazteko helburua dute. Bakoitzak bere bizitza nahi duen modura bizi behar duela esaten digute. Betaurreko simple batzu jantzita, norberak bere neurriko bizitza eraiki dezakela esaten digute. Jaiotzen garenetik desatsegina dela uste dut. Erditze atsegina dela uste duzuela. Hasieratik egin nahi zutena argi zutela kontatu digute aktore biek, eta testua taldean egin dutela esan digute. Testua guk sortu dugu taldean, baina badaude bai eszenetako batzuk moldatu ditugu edo Alemaniako 30. hamarkadako inguruko Alemaniako idazle batena, Karl Valentin, oso interesantea iruditu zitzaizkigun bere lanak, eskuratu genituenean, kasualitatez gainera, eta gainera tipuak antzerkia idazten zuen, kabareta idazten zuen, eta irratia egiten zuen, ez? Orduan, bueno, komunean gurekin gauza nahiko zituen bapatian, ez? Antzerki zalea, kabaret zalea eta irrati zalea, ez? Gu biok ere hortan aritu izan gara edo gabiz, ez? Orduan, beti. Orduan, horregatik, ez? Bere testuak oso gokiak iruditu zitzaizkiun. Eta moldatu ditugu, berak ez duelako begiradari buruz edo begiratzearen edo ikusmenaren horren inguruan hitz egiten, baina, bueno, bere lan batzuk hartu eta moldatu ditugu. Eta gero besteak, bueno, taldean sortu genituen.
together, get together. Together we can stop the world. Ikusezinez garen bitartean, gauzak nahi ditugun moduan ikusiko ditugula esango dugu lagunok. Oraingoan Gilkitxarok mugitzeko erreza den ikuskizuna antolatu du, Euskal Herriko txoko guztietara erraz heltzeko. Eta dagoeneko 8 begik baditu hitzordu ezberdinak. Klaru geneukan nondik nora jo nahi genuen, nahi genuen gauza pixka bat mugitzeko erraza, mugitzeko edozein lekura eramateko. Azkenean guk nahi duguna plaza guztietara joatea da, ez? Eta horregatik pixkat erraza nahi genuen, ez? Honekin bakarrik hemen estaltze ditugu betaurreko pilo bat, eta hemendik ateratzen goaz betaurrekoak, eta horrekin gertatzen dira akzio guztiak, ez da? Galdarrak esan dagoen moduan, bai, gure nahia da alik eta emanaldi gehiago egin, eta badaukagu, Donostin egongo gara, maiatzaren 16an Donostin egongo gara, Dokan, Kafe Antzokian, eta gero maiatzean ere Iruñera goaz, Nafarroko Antzerki Eskolara, Irri Ziklora, eta espero dugu behin ja estrenatuta, mundu osoan zehar ibiltea, bai Honolulun, Tokion, edo batek daki non. Eta belarriak? Eta belarriak? Belarriak zertarako? Zertarako belarriak? Ezinbestekoak. Beharrezkoak. Belarriak betaurrekoak eusteko sortu ziren. Zorionekoak zuen, ba?